gara galderekin, eta bestela nik lagunduko dizuet, hemen badago galdera bat. Kaixo arratsaldeon, zorionak filmagatik, nik galdetu nahi nuen, bi galdera egingo ditut, uzten badidazue, hasteko jakin nahi nuen, antzez lehen ordezkari gisa George Mackay dagoenez, jakin nahi nuen, abestietako batean, egon nolda bateon bat bereziki zaila iruditu zitzaiona edo dena ondo joan zitzaion. Eta argiztapenaz ere galdetu nahi dut. Atentzioa eman dit, ze areto, ze gela dauden bizi diren toki horretan. Hau da, bakoitzak duen argiztapena desberdina da batetik bestera. Eta batezera amaiera aldera ikusi dut. Eta argiztapen aldatuz da batetik bestera. Oso garrantzitsua denez filman, jakin nahi nuke ze lan izan zuen alderdi tekniko horrek. Okay. Zuk hasi nahi duzu? Abestiak, ederki. Nik uste dut abesti ederrak dirala, dotoreak. George Smithek idatziak, eta oso zailak dira sinkronizatzen. Ispiluan abesten duenean, komunean abesti zailenetako bat da. Deep Blue Sky abestia aitak abesten du menditik jauzi egiten duenean. Eta registroa ia ezinezkoa da. Michaelek bakarrik egin nahi izan zuen. Eta George gero aipatuko dituzte zailtasun izan ziren, baina antzezpena egitean, baina denek gustura egon ziren abestiak kantatzearekin. Bueno, antzezleek irekiak zeuden eta ehuneko ehunean ikasi zituzten abesti guztiak, eta abestiei buruz esango du niretzat oso garrantzitsua zen. Amak kantatzean ez genezan Broadway garbi bat entzun. Amak abestu behar du bere ahotsarekin eta baita pertsonaia guztiek ere. Abesti hauek nolabait esateko emozionalki erori egiten dira eta sustraitzen dira pertsonaiengan. Eta gero erantzungo dizut argiztapenena, bestearena izan da erronka handienetako bat film honetan. Maristel Fries, Josh Schmidt eta musikagilea baita ere, gure kantu irakasleak ere izugarri lagundu digute. Eta bai, SMaren kantua horretarako tailer bat egin genuen, aztertzeko pertsonaia kantu horretatik abiatuta. Badaude alderdi teknikoak jakina, baina besterakoak ere, eta hoi izan zen oinarria nik ulertu alizateko nire pertsonaia eta argiztapenari dagokionez. Jetek eta Joenixek landu zuten alderdi garrantzitsuenetako bat, hauxe izan zen zinematografoarekin batera. Ahaztu egin behar dugu, lurrazpiko gune batean gaudela, ze pertsonaiek hitz egiten dute beren ilusioez, beren itxaropenez, eta elkarri kontatzen dizkioten historia kontatzen dituzte egoera berezi horri aurre ale izateko. Eta niretzat funtsezkoa izan zen gezur, itxaropen, ilusio horiek ederrak izatea. Eta baita ere limurtzaileak beraiekin batera abes dezagun, eta beren azalaren azpia senti gintezen nolakoak ziren. Gezur hori beraiekin batera beraz ahaztu egin behar genuen, bunker batean geundela, hau da kutxa klaustrofobiko batean geundela, Downfall filmean bezala. Hau da, lehioak ez daudenean zaila da, orduan argiak sartu behar zuen katu zuloetatik, sabai zuloetatik, eta argi nolabai simulatua da, irudikatu egiten du eguneko argia. Jay McGuirek ere gero eta denborak aurrera ginala, eta adibidez mundu naturalari buruzko abesti batzuk bat daude, baita ere desira, baita ere mina,
nostalgia, hau da, argi bat txantakatzen zen, berotasunetik oztasunera. Hau da, lainoak gainetik pasako balira bezala eguneko argia aldatzeko, hotzetik berora, berotik hotzera eta gero argia ere bat jisten da. Bai, Brasilgo galdera. Zorionak filmagatik, Joshua, bi galdera ditut zuretzat. Dokumentalista izan zara gehien bat. Eta dokumentaletan entzutearen artea, entzutearen antzea, hau da, dokumentalista esperientziak lagundu aldizu hori sortzen familiak entzun dezan. Eta beste galdera bat, musikal bat da, bakardadeari buruz batik bat, familia bat da, maitasun nagusitzen dena. Baina bakardade horrek islatzen aldu gaur egungo Estatu Batuetako egoera, hau da, sare sozialak, batzuk ez ditugu bestei begiratzen. Bai, eskartzen dizut galderaren bigarren zatia eta filma horri buruzkoa da. Hau da, eta horri buruz hitz egingo dut. Uste dut, bizi garela gizarte batean, ekonomia batean, esan egiten digutena, diru zalekeria hona dela, diru goxea izan behar dugula, dirua dela garrantzitsuena, ekonomia kapitalista batean bizi gara, eta etekin handiena beti atera behar diogu gure lanari, gure diruari, eredu ekonomikoek suposatzen dute gu hori garela, gizakiok horrela eginda gaudela. Baina esan beharko nuke, norbanako handinai horren benetako egia familia dela, egiak familian aurkitzen ditugu. Eta gainera, esango nuke, gure itxaropen guztiak familiaren nozioan jartzen ditugunean, hau da, gainerako giza familia alde batera utzita. Eta jende adibidez Espainian, Europa mendebaldean, ni Estatu Batuetik nator. Gure buruari eta gure komunitateak definitu egiten dugu gure estatuen arabera, gure nazioen arabera. Eta hortik baztertu egiten ditugunean, mugaren beste aldean dauden pertsonak, hau da, baztertu egiten dugunean, baina haien mende gaude, azken batean ekoizpena egin dezaten, gure erropa egin dezaten, eta gure telefonoetarako gauza asko egin dezaten, elementuak egin dezaten gure telefono mugikorrentzat. Beraz, batzuetan bunker batean jartzen gera familiaren antzera, nik horrela ikusten dut. Eta film honetan, dien filma, etorkizunean gertatzen da, baina Georgek goizean esan duen bezala, gure orainaldiarekin du zerikusia gaur egun egiten dugun horrekin, hau da giza komunitate bat bai gara. Eta gure familiak banan-banan ez badugu jarrera aldatzen, etorkizun hau iritsiko zaigu. Hau da, alegoria bat da azken batean gaur egungo egoeraren alegoria erakutsena izan dut. Eta entzutea ere gauza ederra izan da. Eta hauxe esan nahi dut gainera. Honi buruz ez dakit oso ondo ulertu dudan, baina esango nuke, The Act of Killing filman bezala, meditazio bat da, kontakizun bat kontatzeari buruz. Nola sortzen ditugun gure munduak, nola sortzen ditugun gure harremanak, eta nola sortzen ditugun gure balioa, kontatzen ditugun istorioen arabera. Ze ez dago neutrala den istoriorik, denek dute beren ondorioa. Eta hiru filmek zerikusia dute, hau da, nola eskutatzen dugun mundua gugandik, eta nola bilatzen ditugun aitzakiak, beti ere, arindu ahal izateko guk deitoratzen dugunak eta batzutan aitzakiak erabiltzen ditugu autodezepzioan bizi bai gara. Hau da gizakiak duen gaitasuna, hau da gure buruari gezurra esateko. Txoriek ere gauza bera egiten dute. Nire filmak eta Georgek ere aipatu ziren, hau da, tikoieken antzekoak uneak daude, deserosotasun uneak
non egiak gezurroiek zeharkatzen dituen. Eta nik uste dut, Georgek egiten duen lana doitasun handikoa dela, ze gertatzen den gauza orotan, tik txiki bat dago, ez? Puntu txiki bat dago. Hau da, ez nintzen ni bakarrik izan, talde gisa denak filman benetan entzuten ari ginen egia. Isiltasunaren bitartez pasatzen dena eta oihu egiten duena isiltasunean arreta jartzen dugunean. Galdetu nahi nioke Joshua Antzezlei buruz, ea argi izan zuen hasieratik nor izango ziren, eta George ze erakarri zuen bere pertsonaietik onartu ahal izateko, eta ze gogoeta egin duen haren bitartez, pertsonaiaren bitartez. When I was writing the script, Gidoia idazten ari nintzenean, bai, nik ez nuen gogoan kastina gidoia irakurtzen idazten ari nintzen bitartean markatu. Hau da, izan ere musikal bada, eta zuk abestiak behar dituzu, hau da, abestiak ere editatu egin behar dituzu momentuan beraz, tailer trinko bat egin behar izan nuen, Antzezlekin, Kopenhagenen bizi nintzen bitartean jakiteko zein egin ziteken hori dena entxeatu genezake. Baina nik gidoia idazten ari nintzenean, nire adimenean, beste antzezle batzuekin, manekienak ez zutela hori egingo. Baina gidoia eskuan izan bezain protan badakit amak tilda izan martzuela. Eta tildak irakurri zuenean, Dame zoragarri batekin nuen esan ez jakina, bai noski egingo dut. Eta gero gainerako antzezleak bilatzera baki nuen, erronka bat balitz bezala, maitagarrien ipuina balitz bezala, George izan zen bigarren pertsona. Deitu egin nion tildaren ondoren, ikusi izan du Captain Fantastic kapitaina adibidez ikusi nuenean, zurarpegia ikusi nuenean, doitasun horrekin, zerlantzak pensatu nuen, semeak beak izan behar du, Georgek izan behar du. Bai, atsegin handia izan da proiektuan parte hartzea, Jonek harremanetan jarri zanean, Josuan nirekin harremanetan jarri zanean, esan zidan erabatzea zer behar zuen. Eta esan zian Josh ere egongo zela lider gisa, gure gidari gisa, eta gainera aurreko lanak ere hain modu argian ikusi zituen. Gidoia dokumentu argia da Joshuaren pentsamendu egituratzen zuena eta musikala izateak, esperientzia gisa ikasteko aukera gisa zoragarria izan da. Baina gainera Joshuaren ikuspegiare oso doia da, hau da, eta musikala izatea. Arrazoi hori guztiak eraman ninduten onartzera. Garai hauetan, bizitugun garai hauetan, Joper adibidez, bezalako musikalak, erakusten digute badagoela publiko bat, ez zaiela gehiago gustatzen musikala. Hau da, badakigu betidanik, publiko jakin bat ez duela onartu oso ondo jendera. Eta nola konektatu dezake filmak publikoarekin, ze irutzen zaizu? Zetan, iretzat o zuretzat? Egia esan, musikal bat, ez dugu eskutatzen, musikal bat izan behar du. Ez balitz horrela tristea izango litzateke. Eta zientzia fikzio, historia triste bat, bunker batean harrapatuta dagoen familia bati buruz, bizirauteko ahalegina egiten ari direnak mundu abokatu ondoren. Musikal bat izateak lortzen du negazioari buruzko film bat egitea. Eta historia kontatzeko aukera ere eskaintzen du. Bera, filmaren zati hori eskutatzen baldin baduzu, izango litzateke arazoak izango dituzu. Zer publikoak ez duke ulertuko. Hau da, forma eta edukia
alik eta gertagarrien egin behar dugu, ez gara ezer eskutatzen, ari filmari dagokionez. Bueno, lehenik eta behin zorionak, filmagatik. Bunkerra beste pertsonaia bada, ez? Azken batean nola baiteko purgatorio antzeko bat, ez? Pertsonaia nagusiarentzat, baina jakin nahi dut, nola sortu zen bunker hori, hau da, prozesua, nola egin zen hori? Bunkerra. Hasiera batean, erreferentziak bilatzen genituen. Bunkerren erreferentziak multimilioidunek eraikitako bunkerren ereduak bilatu genituen. Eta misilen bunkerrak ezagutu genituen, siloak, non jendea oporreta joaten da, ara ez dakitelako zebesterik egin edeki dituzten silo hoiekin. Eta berela kontratu ginen, beste giro bat behar genuela gure filmean familiaren inguruan. Eta ama obsesionatuta dagoenez familia normal bat izatearekin eta bizitza normal bat izatearekin, orduan erabaki genuen etxe zoragarri, guztiz zoragarria horrekitzea. Eta bera, ahalegindu egiten da, kanpoan dagoena, kanpoan mantentzen etxea zikintzen badu. Hau da, natura sarrarazi nahi du etxe horretan. Eta bunkerra, nahiko aspergarria daia san hormigoizko bunker batean egotea ordu betez baino gehiago jakin dezazuen. Beraz, behar genituen kanpoalde batzuk. Eta nola egin genitzakeen kanpoaldeak, etxearen kanpoaldeak? Bueno, esan genuen. Lurrazpian biziko ziren meategi baten antzera, eta zemotatako meategia izan diteke pentsatu genuen, aspergarria ere izan diteke. Eta gero hasi ginen bilatzen gatz meategiak eta arkitu genituen irudi zoragarriak Ukrainan, esate baterako ikusi genuen lehenengotako bat, eta gero konturatu ginen Italian ere badituztela halako gaztegiak eta ederrak dira gainera, eta Josuak insistitu egin zuen, ikustera joan behar genuela esaten zigun, eta kanpoaldeak horregen behar genituela, eta gainerakoa eraiki egin da estudioan, noski. Baina meategiak hori funtzionamenduan zegoen oraindik. Beraz, erronka asko izan genituen eskuartean, ez baitzegoen bat ere argirik, eta ikusten diren argi guztiak, denak guk sortu genituen, komplikatu xamar izan zen, baina oso eder gelditu zitzaigula iruditzen zait. Senti dezakezu meategi batean zaudela, eta zerokotatik bera. Hau da gaueko txanda batean egotea bezala lanean 3 astez gaueko txandan. Kaixo, Clara dut izena galdetu nahi diot zuzendariari. Zergatik erabaki duzu? Zergatik erabaki duzu musikalaren generoa? Eta gero, bunker batean bizitzea aldi hortan, nik nire buruari galdetu diot. Honek zerikusia du utopia batekin. Hau da, ama, aita, izan ere, nik pentsatu nuen, litekena zela hiltzea, pertsonaietako bat, abestiren bat bukatu, eta behar bada bere buruaz beste egingo zuela, baina ez da gertatzen. Ez dute bunkeretik ere alde egiten, zer pentsatzen zenuen, metafora hori sortu zenuenean, nik uste dut interesgarria dela, dira 2 suizidio une aitak jauzi egiten duenean, gero semeak abesti batean, eta beste norbaitek ere bere buruaz beste egiten du abestietan. Ere badago isiltasun erabateko bat, 2 gauza daude, eta uste zure galderaren zati bati erantzun dira, baina 2 gauza erantzien nahiko nituzke. Lehenik eta behin urre aroko musikal oiek, 50 hamarkadako musikal oietan, azpimarratu nahi dut, badirela ere adin iluneko musikalak.
giza historiaren une apart horretatik bai, datoz, hau da gure burua hiltzeko dugun ahalmen horretatik, botoi bat adibidez 50 markadan eta 50 markadan botoi bat sakatuz, hortik sortu zen optimismo delako hau geroko musikaloietan. Arizko musikatresnak erabilita, baina Broadwayko urrezko aroko musikaloiek utopikoak dira, baina egia ere esaten dute, pertsonaiak hasten dira kantatzen, egia kantatzen hasten direnean, azkenean irudi negatiboa da honetan guztian. Hau da, abestiak krisietatik sortzen dira, zalantza unetatik sortzen dira. Pertsonaia batek adibidez, neskak zerbait egin duelako, hau da, pertsonaiak behar dituen istorio horiek egoera honi aurre egiteko. Eta, gero, pertsonaiak abesten hasten dira, itotzen ari balira bezala, hau da, zertan ari dira azken batean, orazean doan itxasontzi bat, zatikiei heltzen ari direnak, edo egurrei heltzen ari baliko balira bezala beren bizitza salbatzeko, beraz, hor gertatzen direnak, korua ere bai, isiltasun une horiek daudenean hor sortzen da benetako egia. Ez urrezko aroko abestiak bezala benetako egia isiltasunean dago. Abestiak azken batean aberatsak dira, limurtzaileak, gezur, limurtzaile guztiz ederrak dira. Pertsonaia batek flirteatu egiten duenean aitak bezala abestian, hori pertsonaiaren zati da. Hau da, aitak bere burua akatzeko fantasia du, bere erruduntasuna agertzen du ere bai. Baina, bizirik iraun duen pertsona bada, gizaki bada, eta badu nork lagundu. Eta ahaztu zaite ere esatea lehenago, zerbait ahaztu zaite ere bai, gero ere hemorroia du lagundu egiten diona ere bai. Nik montaiari buruz galdetu nahi dizut. Filman ikusten ditut elipsi txikiak, gero amaiera begibistakoagoa da. Galdetu nahi nizuke, norako izan da lan zehatz hori? Ea bertsiorik egin ote duzun luzexeagoa izan dena, edo filma da zuk nahi izan zenuen bezala. Eta bide batez musikalei dagokienez galdetu nahi dizut, jatorrian hasieratik musikal bat egiteko asmoa zenuen, ez? Sentitzen dut hasierakoa ez dizut oso ondo errepikatu hasierako galderaren hasiera ez baitut ulertu. Muntaiari buruz. Ikusten dut elipsi txikiak zeudela eta gero amaieran evidenteagoa zela historia. Jakin nahi nuen ea bertsiorik baute duzun luzeagoa dena edo filma egin duzu azkenean zuk nahi zenuen moduan. Bai, nik nahi nuen bezala egin dut eta nahi nuen moduan atera da. Eta zuk aipatu dituzun elipsiak dira azken borrokaren artean eta aurtxoaren iritsieraren artean. Hori beti epilogo antzeko bat izan da. Eta nik horrelaxe nahi nuen. Bai, filma beti musikal gisa sortu izan da. Eta musikal gisa bakarrik existitu daiteke egia esan. Eta oso harro nago filmaren alderdi horretaz uzten bat idazu. Hola, enhorabuena por la... Kaixo, zorionak filmagatik, izugarri gozatu dut. Zerbait etorkidan burura etengabe. Hau da, ze ausardia izan duten iparraldeko ekoizleek Danimarkakoek batez ere, hain filma komplexua aurrera ateratzeagatik. Galdetzen ari nintzen hiriburari ea Estatu Batuetan proiektu hau
eros zezaketen, edo haren aldea postu egin ze uste dut Europatik, eta batez ere Alemaniatik, Danimarkatik, Frantzian, beti apustu egiten dugu film, arrisku hartzen da filmetan. Eta arriskatu egiten gara, beraz, eskertu egiten dute egin duzuna. Inoiz planteatu ote duzuen Estatu Batuetan lote ziteken uneren batean. Eta gero baita ere Josuari galdetzea gidoiari buruz. Nola egin duzu hain obra eskerga bat, nola iritsi zera egituratzea, ze benetan harrigarria da. Bueno, nik erantzungo dut ekoizpenaren zati horri. Galdetu duzun horri buruz, Europako koprodukzio dira Dinamarka, Alemania, Italia, besteak beste parte hartu dute. Eta uste dut guk izan dugun askatasuna bakarrik posible dela erakunde publikoetako babesa izan dugulako Danimarka, Alemania, Irlanda eta Italia. Danimarkako institutuak, film institutua, Suediakoak, erresuma handikoak, hau da eskualdeko funtsak, Alemanian, Italian eta Irlandan ere bai. Beraz uste dut oso ekintza berezia izan dela. Eta benetan bultzatu egin barko nuke eta txalotu artea babestu egiten delako Europan. Eta gainera esan beharko genuke gainera, banatzaile Amerikarrak proiektuak oso hasieratik lagundu digula. Beraz, Europako funtsen batuketa bat da, batura bat izan da. Eta baita da Amerikako dirua. Eta aipatu behar da, etzela posible izango OBMAS gabe. Eta telebista nordikoaren funtsatik eta beste eskualdeko beste funtsa batzuetatik. Eta badaude ekoizle ejekutibo batzuk erabili egin dutenak norberaren ondarea pozlantzeko bat izan da. Eta finantzak eta ere eskentzen dute dokumentalari eta bete fikzioari ere gidoiari buruz azpimarratu nahi dut, uste dut, Sinek esan duena dela. Filmak zerikusia du, eskabide batekin, gogoratu naiz, bai, egin duzen beste galdera hori, eta lotuta dago horrekin. Utopiari buruz, gaur otu zait, filma ez dela tragedia bat soilik, distopia bat ere bada. Eta historia distopikoaetan, oharrak egiten dizkigute egia esan, esateko nora goazen mundu honetan. Eta ze garaitan bizi garen, atentzio ditzen dugu, eta musikal bat izateak zuk esan duzunaren aritik, distopia agertzen denean, utopia bat biztanleentzat, ze modu oso ederrean, elkarri gezur esaten diote, eta auto gezur bada, horregatik da musikal bat. Baina gogoratu nahi zonetaz, Zionek esan duen bezala, bertsio distopikoa da esfera publiko bat ez dagoenean. Guk uste dugu gure familia pribatua, gure banku kontuak, baita ere enpresa multinazionalen interesak nahikoak direla kultura eta komunitatea sortzeko. Eta ez da horrela egia esan. Nik uste dut filmak baduela zerbait. Eta zure galderari erantzuteko, gidoiari buruz, hauxe esango dizut. Gidoia ez da satira bat. Benetakoa da, zintzoa da, ez da ironia bat, musikal bat bihurtu da. Gaurko garaietan zintzotasuna hartzen da xalotasun bat balitz bezala, zerbait ingenua balitz bezala. Eta etxipena zinismoak ezkutatzen du, gu herritar garen aldetik, egunero amore ematen dugu enpresa oligarken nahiei, enpresa multinazionalen aurrean, guk demokrazia bat izan berean oparetu egiten dugu, eta hori zinismoarekin estaltzen dugu, eta zinismoa eta etxipena kamuflatu egiten dira. Ezkutatu egiten da, uste dugulako oso bizkorrak garela, baina hori gezur hutsa da. Ze ez badugu sentitzen, gure arimaren barutik zergatik sortzen dugu artea, izukutxiten.
Kaixo, Joe Pringle Australiatik. Zerbait arinagoa galdetuko dizut. George, zu badira musikal batzuk inspiratu zaituztenak papera hau egiteko? Bueno, pop abeslari batzuk behar bada, Moulin Rouge, bai, The Best Lerman bezala, eta bai, kantu irakasle bat izan genuen Tasmaniakoak ikaragarri lagundu ziguna, baina asko gustatu zitzaidan musikala egitea, baina guk musikal asko ditugu noski, nik musikalak ikusten ere hasi nintzen, Londresen hasi nintzen eta show asko ikusi izan ditut, eta antzerki kutsu hori asko gustatzen zait musikaletan, teatraltasun hori, Moulin Rougeko tangoaren eszena beti iruditu zait bikaina, 11 urte nituenean, enuen benetan ulertzen gertatzen zen, baina hunkitu egin ninduen ikusteak, beraz, beti interesatu izan zait, John Batesamo bezalakoaren antzezpenak Best Lermanekin, beti gustatu izan zaizkit, semean naiz eta ahula izan eta oskorra, bere ingurabarrak hain dira muturrekoak, hau da, bera egia esan lur emankorra da antzezpen adierazkor bat egiteko. Eta, eta hori bat egiten duzu musikal batekin, eta gainerako antzezpenarekin, bai, atsegin handia izan da benetan. Eta ikaragarri lagundu gaitu, kantu irakasleak giarrantzeko bat bezala izan da. Hau da, espezializateko entrenatu egiten zara, eta kasu honetan, denek musika talde osoak lagundu egin digute. Bai, oinarrean musika areto bat sortu genuen, filmaketa egiten nuen, leku guztietan, lehenbizi Irlandan egin genuen filmaketa eta gero mehatzean, Sizilian, eta gero azkenik Alemanian egon ginen. Eta musika taldea leku guztietara eramaten genuen, irakasleak ere bai, eta piano bat genuen, piano jotzaile bat genuen, jot egiten zuena abeslarien belarrira, edo antzezleen belarrira, abesten den 180 asko zuzenean da, 180 zuzenean da, ez da playbacka. Jarraitu egingo diot nire lankidearen galderari. Eta galdetu nahi dizuet, beraz, zeintzuk ziren, zuzendari ere galdetu nahi diot eta montatzaileari ere gurekin baitako. Galdetu nahi dieze, eszena-eratze erabakiak hartu behar izan zenituzten abestietan, ze badago berezitasun bat. Ia dena barrualdean gertatzen da. Nola koreografiatu pertsonaia hauek guztiak espazio hauetan, nola jarri eszenan, musikolan, hain intentsitate dramatiko handia duten uneak, eta Joshua Oppenheimerri galdetu, ea eragin argirik izan duzun dena delako garaitik, erreferentziak gisa erabili duzuna eszenaratzean une musikaloiek zure filman. Bai, eskerrik asko galderagatik. Bai, kolaboratzaile handia izatzen Michael Crichton zinematografoa, Misharen hasieratik egin du Mishari prozesuari buruz. Badago zerbait izugarri handia. Eta norabaiteko pazientzia esango genuke. Eta baita ere sentiberetasuna, dena batera, eta zintzotasunaren empatia, eta filmaren berotasuna, epeltasun hori espero dut zuen bihotzeko ikutuko zituela, sentiberetasuna, berotasuna, eta handitasun bat ere beharrezkoa zena munduaren amaieran zegoen familiarentzat, munduko azken familiarentzat, azken batean 5-6 hilabete eman genituen, jardun osoan urte terdiz, plangintza eginez, hartze bakoitzaren eszenaratzeaz. Hasieran kantuekin hasi nahi genuen, baina zailena zen. Eta beraz, elkarrizketa eszenekin hasi ginen, hizkuntza bat bilatu nahi genuelako, gero euskarri izango zirenak abesti hauenak. Hau da, adibidez, Dancing in the Dark, edo Bob Fossiren musikalak esate baterako. Eta
urrezko adinak erakarri egin ninduen, hor daude dantzariak, eta espazioan dantza egiten dutenean, hau da, hor ikusten dugu honen guztiaren magia. Eta gehiegi mozen ez diren dantzan egin dituen, oso erraza da moztea, baina oso zaila da espazio bat arkitzea mugitzen ari diren gorputzekin. Beraz, muntaia merke bat ematen du, hau da, nahi genuen hori koreografiaren barruan sartu. Mozketa batzu, hartze luzeak nahi genituen, eta beraz, Joshua Schmidten hastapenetako bat izan zen, erakutsi egin zidala, hau da. Abesti bakoitzaren esaldiak oso dramatikoa izan behar du, elkarrizketa bat antzekoak izan behar dutela abestiak, ze gizaki hauek krisi betean daude, eta krisi horrek abestarazten die. Beraz, negoziazioak izan genituen elkarrizketetan, hau da, semearen eta amaren arteko abestiak, argazkiak ikusten ari direnean eta sarratu egiten direnean ama, gero badago, adiskidetze ritual antzeko bat, hau da, ona da, ze ez dakit hartze bat egin nahi nuen bata bestearen aurrean, baina ez, hobeto iruditu zitzaidan. Erroko filmatutan nola funtzionatu duen, badiz, Oklahoman bezala, edo Cherburgoko aterkietan bezala, hau da. Bata bestearen aurrean mozteak iruditzen zitzaidan okarra. Eta espero baino beto funtzionatu zuen. Eta horrela, abestiak ere taldean daude, batzuk 3 minutukoak, luzeak, hau da, antzezle guztiak, sartu eta etera egiten dira aretotik, eta gero gatz matik ateratzen dira. Hau da, Georgek aipatu zian, nik ez dakit zer futbolari buruz, baina hori da, penalti bat bota behar duen pertsona baten antzera eta konturatzen naiz, pertsona hoien presioa, hau da, improvisatu behar dutenean, benetan, bat ez zetorren gauzetan, eta akatzen bat balin bat zegoen, gero hartze guztia berriro errepikatu bartzan, beraz, esten horietan abestea, erronka handia zen. Ez bat dago beste galderarik, ni bakarrek ohar txiki bat egin nahi dut Joshuaren zat. Badago gauza bat, beti zure filmetan agertzen dena, hau da, adierazpena erreakreazioa kontakizunen. Hemen badira bi gauzak oso ondo konektatzen dutenak ideia horrekin. Bat da maketa hori, protagonistak eraiki egiten ari dena, hau da bera da errealitatean duen irudi bat, kontatu diotena, baina ez du ezagutzen, benetan. Eta gero artelan, horiek, kanpoaldekoak direnak, eta jakin nahi nuke ia horrek jarraitutasun bat duen zure zineman egiten duzun bezala, errealitatea ulertzeko nolabait errekreatu egin behar da modu artifizial batean, ez? Yeah, and I think a theme that Bai, uste dut. Hala dela. Gero, mila esker galderagatik beste adibide bat jarriko nuke nik ere. Hau da, semea aitarentzat idazten ari dena, esate baterako, liburu hori. Nik Donostian aurkeztu nitanean nire dokumentalak, The Act of Killing esate baterako, hemen filma Donostiara ekartzea, gaietako bat izan da impunitatea. Ze Espainia bizi izan da faxismoan, urte askoan, Europa mendebaldekoa baina asko zer gehiago Portugal kenduta, pentsatzen dut. Baina nik erantziko nuke, esandakoari erantziko nioke, historia beti politikoa dela. Historia beti etikoa da, ez dago historia neutralik, ez dago neutraltasunik. Historiak neutroa ematen duena konplizia da status quoarekin, definizioz. Beraz, hemen dugu familia bat, inoiz baino gehiago egia behar duena, barkamena eta onarpena. Eta
nik uste dut tagente gisa erronka egiten dugula. Nola erantzuten diogu aldaketa klimatikoari esate baterako? Ez dugu bakarrik onartu behar edo arazoei modu zintzoan egin behar diogu aurre aldatu ahal izateko nora doan mundua. Amildegietik erori ordez eta egindako kaltea barkatu egin behar diogu gure buruari, eta ez izan hor nozio idealizatu bat. Hemen badugu film hontan familia bat, mundura itzultzen ari dena. Natura idealizatu bat gizakierik gabe. Eta esan behar dugu kalte larria egin diogu munduari, onartu behar dugu gure buruari, onartu behar dugu urrengo belaunaldi barkamen eskatu behar dugu, eta aldatu egin behar dugu. Eta ez dugu egin behar gehiago birziklatuz pertsonalki edo veganoa izanik, baizik eta bihurtu behar dugu pertsona hauskor. Ekintzaile egiten garenean bezala, erkideekin bat egiten dugunean bezala, eta zure askatasuna jokoan jartzen duzunean, hau da, desobedientzia zibilagatiko zigorrak gero eta drakoniarragoak diren une honetan. Eta gainera, arrisku pertsonal hori gure egin behar dugu. Eta gure gizatasunean, elkartasuna adierazi behar diogu elkarri. Giza familia osoari aldaketa lortu ahal izateko guk dugu familia hau etxean, onarpena behar duena, egia behar duena. Eta horretarako badugu seme bat familian, badakiena maila batean gezurra esan zaiola. Eta egiaren oparia dakarren norbait agertzen da. Eta historio guztiak, historiaren lezio guztiak, memoriak agertzen dira. Nola esango nuke ilusioak dira azken batean, eta gezurrak ere aldi berean. Eta artista gisa film bat egiten dugunean edo historia kontatzen ditugunean, espero dezagun itxaropentsuak zareten guztientzat, espero dut historia hauek zuek unkitzea. Eta maskara baten atzean ezkutatu ordez, ironian ezkutatu ordez, non hau da jarrera hori hartzerakoan ikusten dugu, hori posible izan daitekela berba da, modu askotan. Hori handia da, baina hasiera besterik ez da. Ze pentsa molde berri hauek, sentitzeko modu berri hauek, espero dut aterako dela etorkizunean, egiten dituzuen ekintzengatik, bizitzengatik, etorkizunean egingo ditugun gauzerako mila esker zure galderagatik, eta orain denak egingo dugun urrena hobeto egingo dugu, aurrekoa baino hobeto. Bueno, pues... Ez badago galdera gehiagorik bukatu egingo dugu prentsaurrekoa, prentsaurrekoa mila esker taldeari gurekin egoteagatik gaur eta zorte on zuen filmarekin.